esperientzia kontatuko dizue, ja hogei tamar urte dara matzat irakaskuntzan, badakit nire itxura atletikotan gaztea ikusi eta arraro jokuko zaizuela. Amabi urte Moodle-en barruan, ezea Moodle erabiltzen ikasgelan, nire ikaslekin, eta, bueno, izen burua jartzen du Moodle BH-ko filosofia ikasgaian, baina, bueno, edo zein ikasgaitan aplikatu daiteke orain erakutsiko dizuedana gertatzena da, ni Moodle-ekin hasi nintzenean, saiatu nintzen, materialak bilatzen interneten, eta denetarik aurkitzen nuen, matematikan, kimikan, taula periodikoa, ba, mila atlet, eta filosofian ez duenez aurkitzen, eta hori errebitikatu nahi dut, zergatik ez dagoen, ez dakit, ba, marxismo postmodernistari buruzko edo ilozoismo materialistari buruzko ba, jaba atlet triste bat, ez da? Hau da, bueno, filosofia ikasgaian, zer egin daiteke Moodle-ekin? Bueno, nik asko maite ditut modulo ez estandarrak. Horrek bere arriskua ditu, bai? Hau da, batzuetan eguneratu nahi dezunean Moodle arazotxoak izatea, baina gela oso posibilitate kreatiboak ematen dituzte, eta pixka bat hortik abiatuko naiz. Jende gehiena pentsatzen du filosofiako ikasgela olako zerbait dela, ez da? Batzuk peripatetikoa paseiatzen, beste batzuko txutxumuntxoka edo lotan nun bai, bai? Egia esan, modu horretan oso gauza kreatiboak eta berritzaileak egin daitezke, eta teknologiarekin ere aspergarriak izan gaitezke, ez da, berritzaile izatea ez dago bakarrik teknologian. Baina, bueno, hau mito bada, ez da, gelan ez gauzak egin daitezke Moodle-ekin, bueno, filosofian planteatu nuen, eta badirudi, pantalla bereizmenak pixka bat deskonfiguratu dizkidala hemengo, zera, hor dagoen gauzak, pentsatu honen Moodle erabili nezakela adibidez kontzeptuen definizioa lantzeko nire ikaslekin. Gauza zaila, kostatzen zaiela, ez da, ikaslei kontzeptuak definitzea. Bai? Edo ez da bai da pizteko, ze gelan horako galdera bat botatzen dezunean, ba, zer pentsatzen duzu existentzialismoak, ba, konortea galtzen dute, normala denez. Eta orduan nola landu gauza horiek, bai? Arrazoitzea, ebaluazio irizpideak erakustea, eta erakutsi nola ebaluatzen dugun, beraiek ere ebaluatzeko ikusiko dugun bezala, ulerpena lantzeko, filosofia zer esanik ez gauza abstraktua direlako, eskemak, filosofoak eta teoria lotzeko, bueno, hori nola egin daiteke. Adibidez, kontzeptuen definizioa, hortarako daukagu Moodle-en glosategia, modulo estandarra, eta askotan glosategia erabiltzen dugu guk irakasleok hor definizioa jartzeko. Ez dago gaizki, gainera gero lotu daiteke bloke batekin eta hor pasako dira usazko definizioak Moodle-en edo hainbat lekutan agertuko zaizkigu azpimarratuta, ba, definitu ditugun kontzeptuak kontuz, batzutan azpimarratuta agertzen dira zera, galdetegietan, eta duan galdetzen dugu zer den hau eta gainera definizioa. Kontuz ibilira da modulo honekin. Baina nik erabiltzen dut ere ikasleek definizioak esortzeko. Bigarren mailako modulua, ikaslei sorta ematen die, berari definitu behar dute, irizpideak oso ondo eman behar zizkie, zer bestela definitu behar dutena definizioan sartzen dute, eta bat. Baina, bueno, behin glosategia osatuta dagoenean, lan handia da, gero ibiltzea hor, zuzentzen, kentzen ondo ez dagoen, eta bat. Hau lotu daiteke modulo ez estandar batekin, asko ezagutuko duzen modulo honekin, jolas modulua, eta automatikoki jolas moduluak sortzen ditu glosategiko definizioekin, ba, gurutze gramak, itxopak, urkatuaren jolasa, ere, sudokuak, sugeak eta eskailerak, zera, irudi izkutua, bueno, hor, eta gainera ez dugu lan handirik egin behar, bakarrik esan duen dagoen goza bakoitza, eta berak sortzen ditu jolas guztiak, honek joku polita ematen. Baina bai, glosategian definizioak lantzea, ba, lan ez dela erresa, denbora eskatzen du. Beste gauza da lehen esaten dizuen da, ba, foroak askotan erabiltzen ditugu ba, aginduak emateko, holako komentario bat egiteko, baina gelan zera eztabaida hasi beharrean, posibilitate bat da, adibidez hemen klasean ikusten dugun pelikula bat Más allá del bien y del mal, Nietzscheri buruz, italieraz eta azpititula gazteleraz, oso ondo pasatzen duten. Baina, bueno, bukaeran iritzia eskatzen diet, eta beraiek foroan hartzen dut iritzia, batek bere besteen iritzia ikusteko lehenbizi parte hartu behar du foroan, hori da Moodle-en jarri daiteken ezalpen bat, eta gero gelan ireki foroa eta komentatzen ditugu beraien iritzia guztion artean, bai? Eska bat ez izateko hain ontza abia puntua. Kasuen analizia da egin daiteken beste gauza bate, kasu honetan ikasgaia moduluarekin,
hori inglesez dago ze gaitxo bat ematen dugu inglesez, ezta? Adibidez, ikasgai zera modulo honekin, kasu honetan galdetzen duen, ez da pertsona. Eta koman dagoena, konstientez dagoena pertsona da, baietz esaten badin badute, orduan, urrengo zer diapositiban, esaten zaie, orduan, zuk uste duzu gorputza importantea badela pertsona izateko, eta beste galdera bat, eta beste bide bat irekitzen da, eta ezetz esaten badute, orduan, zure ustez pertsona izateko konstientzia gara, inteligentzia, eta beste bide bat irekitzen da. Honekin kontu zibilea da, oso tresna, boteretsua da, baina azten baldin bagera irekitzen, azkenean diapositiba ba, kaos bat sortu dezake. Bai? Beste zera, adibide bat, Matrix filmea ikusten dugu klasiko bat ez filosofia emateko, eta hor, ez zen nahi duzu pilula gorria urdina, segun zer aukeratzen duten urrengo galdera da doaz, ezta? Bueno, beste posibilitate bat, kontzeptu mapak zer esanik ez, bai? Kontzeptu mapak egiteko badaude aplikazio asko, Moodle-etik kanpo, baina badago modulo bat Advanced Mind Map deitzen dena, Moodle-en barruan txertatu daitekena, eta horrela atera gabe eta bilgeria ondirik egin gabe, bertan daukau. Eta batzutan erabiltzen dugu, ba, ikasle taldeka bere kontzeptu mapak egiteko, gauza oso pertsonala dena, baina gero guztiek ikusten dituzte guztien kontzeptu mapak. Bueno, zer gehiago, filosofok eta teoria lotzen. Bueno, Chris Venture modula ezagutzen ez baduzue, aurkatzen dizuet, ze behin galdetegiak guztiok erabiltzen ditugu, ezta? Galdetegi horietan, galdera bankuan dauzkagun, zera, aukera honitzeko galdera. Aukera honitzekoak eta aukera bakarra onartzen dutenak, bai? Erabili ditzakegu modulo honekin. Beti aurkatzen dizuet galdera motzak eta erantzun motzak izatea, bai? Eta orduan modula irekitzen duzu, esaten diozu zein diren galderak, eta martzianitoren olako jolas bat egin dezakete. Hemen noski, mutilen teknika izaten da oso azkar ibiltzea, guztia bombardeatzea, por cierto, kendu soinua, zer estela gela bihurtzen eta nahiko iztilua. Eta normalean mutilek oso azkar egiten dute, baina horrek trampa dauka. Zein baten badiozu, ez denari berak gertatzen dizu tiroa takatzen zaitu. Eta batzutan neska asko oso poliki egiten dute eta orduan iristen zaie espazioentzia eta galtzen dute aukera, ez baina bueno. Gauza modu bada ba izenak, gauza motzak, sorlekuak eta ikasten. Denbora lerroa baita ez da badaude aplikazio asko denbora lerroak sortzeko. Nik erabiltzen dut bat timeline creator deitzen dena, flash moduan sortzen du zera denbora lerroa eta txertatu daiteke modelen barruan. Eta bueno, nahiko grafikoki ba, ikusteko ba, periodoak eta ondo etortzen da. Tokestenaren bukaeran daude lotura guztiak eta gero nik uste dut, ba, seguru jarriko dutela online ba, guztion eso. Tailerra da modulo bat, bueno, jende askori beldurra ematen diona, ez da, bada pixka bat komplikatua antolatzeko, baina gero etekin handia ematen duena. Tailerra da zereginaren antzekoa, kasu honetan ikaslei ba, autaproba edo bueno, orain batxilerroko proba berria dauzkan irizkideak erakusteko erabiltzen dut. Kasu honetan ikaslek egin behar dute lantxo bat, testu bat idatzi behar dute, testu baten laburpena, bai, filosofian da, lehenengo galdera eta probetan, testu baten laburpena, tesi moduan. Bueno, ba, testu horren laburpena egin behar dute, guztiek egin dutenean, orduan, urrengo atalean, plataforma berak hartzen ditu lan guztiak eta bidaltzen dizkide ikaslei. Hau da, bakoitzari, nik aukeratzen ditu, bi lan iritsi behar dizkide ikasle bakoitzari. Eta txantilloi bat izan behar dute ondoan. Esan ez zer ebaluatu behar duten, zenbat puntu. Jakin daizun bakarrik, eh? Denbora erdia jandugu, gitxi gora bera. Beste horren beste daukazu. Jatea gari bat. Venga. Zeri. Bale, orduan, ikasle bakoitzari pilan iristen zaizkio, txantilloi bat nola zuzendu behar dut, eta ondoan nik beste lan baten zuzenketa egin dudana, ba, ikusteko gutxi gora bera zer eskatzen ari nahi zen. Guztiek dena zuzentzen dute, urrengo momentu batean nik zuzendu behar ditut lan originalak, ez zuzenketak, eta gero plataforma konparatzen ditu nire zuzenketak eta ikasleenak. Eta penalizatuko ditu bagaizki zuzendutakoak. Bale? Eta horrela ikusten dute, kontuan hartu behar da, hau, ez dakit, ortografian puntu bat, edo ideien koherentzia, eta ba, gauza. Oso ondo dago,
Honena da, gelan bertan egitea ariketa, guztie bukatu dutenean orduan irekitzen dezu urrengo epea, esaten bat diozu, bueno, etxean egin eta bihar automatikoki irekiko da bigarren epea, ba, bi falta dira, batek ez du egin, orduan lan guztiak ezin dira banatu, ba, bueno, hori pixka bat zain du behar. Bale, edukia barreratzeko, badaude ariketa asko, ba, tipikoena dira galdetegia, ez da, baina galdetegi ez gain, zer gehiago egin daiteke. Adibidez, jolas moduluan, lehen esan dizuet, jolas modula lotzen dela prosategiekin. Baina badauka jolas bat aberatsa, edo lehen Espainiako telebistan ematen zuten, quien quiere ser, o quiere ser millonario, 50%. Ba. Jolas horretan oinarritutako modulo bat, eta duan zure galdera bankutik galdera kartuta, ba, bueno, 15 galdera agertzen dira, eta bueno, tontak eritxoa da, ba, egin dezaketela dei bat, bueno, dei bat ez, lagunari deia, hor dago telefono txo bat, klikatuta, agertzen da, zure lagunak uste du, be dela. Edo, publikoari galdetu eta portzentaiak agertzen dira. Edo, bueno, galdera, zera, eguneko 50ak, eta 15 galderak lortu behar dituzte. Bai? Edo, bueno, badaude hor flash batzuk, Flint the Teacher, hori ere ikusiko duzuen ondik jetxi, ba, azken diapositiban. Hau nahiko sabikoa, baina ikaslei gustatzen zaie, noski. Ideia da, irakaslea mozorrotzea aplikazio honetan, zu jartzen dizkizu betaurrekoak ia nahi duzun bezala, eta gero 15 galdera asmatu behar dituzte, eta asmatu ahala katapulta bat sortzen da, eta 15ak ez amalaude, 15ak asmatzen badituzte, irakaslea botatzen dute pikutara, eta gaina eskerrak ematen dizkie. 15 galderak asmatzen ez badituzte, irakasleak farre egiten dira aurpegia. Bai, nik hau guztien dut, ba, autoebaluazio moduan askotan egiteko eta azkenean guztiek bukatzen dute. Baina, bueno, askotan erabiltzen badaz duia grazia gartzen, hori egia da. Bueno, eta antzeko bat, Teacher Inviders historia hau da, ba, lehen martzen hitu egin ikusi duguna, baina hemen irakaslea jaisten dira. Eta irakaslea tirokatu behar dituzu. Zuzendaria tirokatzen badin badaz du, ja, irabazi duzu. Laborategiko arduradunak puntu gutxiago ematen dute, enfin, bakoitza dauka. Ikusten duzu oso pedagogiko eta beste modulo bat oraindik ez daukat euskaratuta, baina bueno, euskaratuko dut laizter. Zera karta jokoa edo flash card set deitzen da. Kasu honetan oso garza erresa da. Galdera guztiak agertzen dira multzo hard set edo multzo zailean, hor, eta duan ikasleari gainean klikatuta agertzen zaio bandera, eta ba, berriz klikatzen duenean erantzuna eta berak esan behar du ea galdera horren erantzuna zekien ala ez. Baina, bueno, autoebaluazioa da. Baldin badaki, klikatzen du eta karta hori pasatzen da multzo errazera. Horrela izango ditu, eta horren gugun batean sartzen denean, izango ditu eduki batzu ja multzo errazean ezagutzen dituena, nire pasatu ditzake, edo multzo zailean oraindik ikasteko edo errepasatzeko dauzkana. Hemen ere egin daitezke hiru multzo, lau, bost, eta guztia pasako biki-boriki, ba, beste osagarri bat, bai? Bai. Beste modulo bat dola gutxi deskubritu dudana, berriz ere galdera bankua aprobetsatzeko da, Active Quiz. Konturatu nintzen ikastolan irakasle batzuk zaletasuna zutela ba, Kahoot erabiltzeko, igual ezagutzen duzen zera, mobilarekin, ez da? Ba, gauza bera egin daiteke Moodle-etik atera gara. Bai? Orduan, gainera Moodle-ek dauzkan galdera guztiak erabiltzen ditu, egia esan emaitza honenak ematen ditu aukera anitzeko galderekin. Zertan datza, ba, bueno, antolatzen duzu modulo honekin ba, galdetegi bat, eta orduan gelan bertan, irekitzen duzu, lehenengo galdera agertzen da, eta ikasle dauzkate, zuk ematen duzunean galderari, 30 segundo edo jartzen duzun denbora, erantzuteko eta gero estadistika erakusten du, horrek ematen dizu aukera esateko behira, eguneko behira, gehutxe egin duzue, gogoratu horrela zela, eta errepasatu, eta pasa urrengo galdera da. Eta azkenean, gainera emaitza guztiak hor barruan gordeta geratzen dira, eta beti bueltatu zaitezke ba, behiratzera, edo errepikatu dezakezu, edo zein momentutan. Hemen dago estadistika ez agertzen dena. Aukera nintzeko galdera izan da, bai erantzun bakar batekin edo birekin, ba, estadistika perfektu ateratzen da. Erabiltzen baldin mauzu beste galdera mota batekin ez dago estadistikarik. Orduan, bueno, ba, erabili daiteke ere, bere mugak baditu. Eta, bueno, hemen daude esteka guztiak. Nola lehen
gizon honek azeleratu zaituzte, ba, azeleratu ez da. Ei, Juan, lasai, lasai, lasai. Ah, bai, bost minutu. Edo beste bueno, aprengoa jarretzeko, zer, bai. Zer, kafea, kafea. Xalera, bai. Egin, mesera, espate hori. Egin galdera ema. Joan, asko da. Egin argitzen, da, zer, bueno, oso interesgarria. Oso interesgarria, oso.